Hasierrek begira aldaketa hitz egin du eta gure abia puntuan edo prozesu hau martxan jarri genuenean, argian Ane Ablanedok argitaratu zuen aurrek irakatsi ahal baligute testuak, gure begira aldatzeko aukera gisa ulertu genuen, eta abia puntuan aipatu da moduan Ane Ablanedoren testua egon zenez, gaur gure jardunaldietan ere Ane Ablanedo hori lekua egitea erabaki dugu. Beraz, aurkezpenetan sartuko naiz, Ane Ablanedo, bigarren Larrion, irakaslea, bigarren hezkuntzan eta unibertsitatean irakaslea, aur prebentzioan aditua, heziketa librean aholkularia eta artikulu gila dugu. Beraz, Ane, zurea da hitza. Bale, eskerrik asko, entzuten da? Bueno, mil esker gonbiteagatik, bereziki, sentitzen naiz oso afortunatua, nire artikulu xume batek holako inspirazioa sortu duelako, zinez. Baina aurrekoan Maiteri esaten nion, batzutan artikulu batzu burutsuagoak dira, denbora gehiago dedikatzen diezu, eta iruditzen zaizu behar bada potenteagoa direla, eta gogoan dut oso fresko joan zela. Eta, bueno, nunbait behar bada nire barneko aur horrekin konektatu nuelako, titi, eta, bueno, atera zen, ez da? Mil esker zuei ere etortzeagatik, eta, bueno, saiatuko naiz nire interbentzioa laburra izan dadila, ez sobera labur, batzutan laburra izan behar dela esaten diatenean oso labur egiten dut, behar da 5 minututan, eta, ikusiko dugu. Bueno, aurrek irakatsi ahal baligute, ez da, baina nik uste erakusten digutela. Irakatsi ez baita gauza polita. Politakoa da gauzak erakustea, inor behartu gabe ezer ikastera, hasteko ezinezkoa delako, inor behartzea ezer ikastera ez baldin bada bere interesekoa, edo ez baldin bada zaio beharrezkoa, ez da. Nik uste aurrek erakusten digutela munduan egoteko modu bat, eta gainera beraiek erakutsiko ez baligute ere, gu pasa gara hortik. Hori pixkatarri garria da nola gu hortik pasatu garen, baina zenbat urrundu garen hortik, mundu kokaleku existentzial horretatik, eta hori ere adierazgarria da, ez? Zertan datzan gure heziketa, nolabait esan. Heldu bilakatzeko karrera bada heziketa, alik eta azkarren, alik eta errexen joan dadila, eta aurrak izateari utzi eta izan gaitezela helduak, ez da? Eta horrek suposatzen du, munduan egoteko aurren modu politori zapaldu egin dugula. Gu hortik pasa gara, baina urrundu gara modu horretatik. Eta askotan aurrekin egotea da, edo aurren bide lagun izatea, aurrekin bizitzea, bizi gara aurrekin, balitzateke modu bat errekuperatzeko guregan dagoen, baina zapalduta dagoen, ez bakarrik aztutan, zapalduta dagoen munduan egoteko modu hori, ez da. Erakusten digute, baina iruditzen zait, inkluso aurrerako jenak garenek ere, begiratzen diegula askotan, jakin nahian nolakoak diren, baina ez hainbeste beraiek errespetatzeko, baizik eta hain dugu barneratua heziketa zer den, eta zertarako, eta hezitzaile rol hori, askotan nahi izaten dugula jakin nolakoak diren, azkenean geurera ekartzen erresago izan dakigun lan hori, norbait esan, ez? Hau da, erresago motibatu ditzagun, erresago ez dakit egokitu gaitezen pixkat bere moduei, baina ez hainbeste besterik gabe hortik ikasteko, baizik eta horrela, hori jakintsuagoak izango gara, gure direktibo lan horretan, ez? Eta nik uste hor dagoela trampa, eta benetan hori da heldu aur arteko harremana batez ere problematizatzen duena nire ustez, ez? Eta pixka bat lan alitzateke hezitzaile izateari utzi, nolabait esan, ze hezitzaile lanak badakit hezitzaile lanari ematen altzaiola, edo zein esan naia, eta gutxienekoa dela hitza, baina saiatzen garenean persona bat hezitzen hori ja berez harremana zailtzeko nahikoa motibo da, ez da. Asko naturalizatu ditugu aurrentzako moduak, modu batzuk gure bizitzan onartuko ez genituzkenak. Eta gainera okerrena da, gure buruari esaten diogula, egiten dugula umeen hobe beharrez. Baina inork ez luke hezitzaile bat nahi bere bizitzan. Hori garbi dago. Guk nahi izaten ditugu bide lagunak, edo lagunak besterik gabe, ez da? Zeintzuekin harreman afektiboki importanteak eraiki, eta harremanaren kalitate hutsagatik, biak haziko garen, garatuko garen, ez? Baina geu izateari utzi behar izan gabe, besteak ere
bera izateari utzi behar izan gabe, baina hala ere harremanari utzita pixka bat transformatu gaitzala biak pixka bat elkarrekiko harreman horretaz, ezta? Eta nik uste hori dela pixka bat jarri behar dugun erdigunean, hau da, aurrekin erlazionatzen garenean, erlazionatu gaitezen diren persona horiek bezala, nolabait esan, eta ez gure ikasle, gure ume, gure haur, ze horrek ematen digu eskubide bat, ez dena bat ere zilegian nire ustez, ez? Nor garagu inor bizitzeko. Horrek ekartzen digu esango nuke arazo hasteko etiko bat. Azkenean heziketaren zentzu batean, ulertu behar dugu heziketa dela pixka bat aurra modelatu nahi izatea, modu batean edo bestean, edo eredu baten arabera edo beste baten arabera, baina pixka bat nahi izaten ditugulako modelatu geure erara, ezta? Eta hori, beste persona bat nolakoa den aldatu nahi izatea, ez dut uste oso gauza defendagarria denik, ez? Gure bizitzan hori ez genuke onartuko, eta de hecho, izaten ditugunean harremanak eta sentitzen dugunean, persona hori saiatzen dela gu aldatzen, ez gaituela onartzen garen bezalakoak, hori manipulazio puntu bat da, eta normalean hori detektatzeko gai baldin bagara, edo horren kontzientzia hartzen baldin badugu, normalean harreman horretatik aldegina izaten dugu, ez? Zergatik guretzat nahi ez dugun hori, zergatik naturalizatu dugu, eta gainera eman diogu halako aire positiboa aurrenkin, ez? Ordan, egia da aurrak garapen prozesuan daudela, gu ere bai, beraiek behar bada gehiago, beren potentzia guztiari delako haurtzaroan loratzen, nolabait esan, eta ematen ulertu liteke alde humanotik nahi izatea, persona alik eta osoenak bilakatu daitezela nahi izatea, eta hori dena, baina gero gainera badago beste kontu bat. Gu benetan, uste dut hori artikuluan ere esaten nuela, ez da? Gu benetan eredugarriak bagina, gizarte bezala, gure harremantzeko modua, benetan eredugarria balitz, gu zoriontsu bagina, zentzu ez idealizatuan, baina harreman egokia bagenu gure buruarekin, besteekin, eta bagenuke halako zilegitasun handiago bat esateko umei beira, izan zaitezte gu bezalakoak, ez da? Beraz, nik eratutsiko dizut, eta zein den bizitzeko modua, eta bizitzeko bidea, eta baina ez da kasua. Ez da kasua, nik benetan humiltasunez diot, nor garagu, olako ulertu hitza, ez da polita, baina olako frakasoa izan dugunean gure bizitzen antolaketan, gure gizartearen konfigurazioan eta handian diote. Nor garagu esateko ume batzuei, zatozte nire bidetik, nire bidetik etortzen baldin badira, handieldegira doaz, berriz, ez? Orduan litzateke pixka bat, ez da hainbeste nork ikasi behar duen noren gandik, zer denek ikasten dugu elkarren gandik, ez da? Baina gure jarrera gehiago izan beharko litzateke, hor ditugu pertsonatxo batzuk, oraindik ez dute kontaktu gehiegirik, edo ez behintzat luzegirik izan gure kulturarekin, kultura ulertuta hori ez, helduen kultura pixka bat, eta beraz, ikasi dezagun zer den humanitatea pixka bat, gu bezalako kakotxartean eta maitekiro gaixoek, ez? Oraindik gehiegi esku hartu ez dutenean. Orduan, elkarrekin ikasiko dugu, baina mesedez, ez ezagula presarik izan umeak etor daitezen gurera, ze edozin personak nahi du koskortu, edozin personak nahi du ikasi, gainera gauza naturala da, bizikirik egotearen ondorio naturala da ikastea. Beraz, ume bat ez da ume geldituko, nolabait esan, guk tiratzen ez dugulako. Edo ez baldin badugu, beraiek haziko dira, jende guztiak nahi du handitu, nahi du garatu, nahi du heldu bilakatu. Baina guk desaktibatzen baldin badugu, beraiek gurera ekartzeko daukagun tema hori, eta gainera pixkat aktibitate horri kentzen baldin badiogu pixka bat, esaten ari naizenaren aritik, zilegitasun hori, pixka bat umeek ez dute sentitzen duten presioa geurera etortzeko. Eta zentzu horretan, guk berreskuratu dezakegu gure elkarren bidelagun izate horretan, berreskuratu dezakegu gugan dagoen bizitzeko modu hori, bizi izan genuena, baina seguro gutxi ez zigutena, nolabait esan behar genuen guztia asetzen, pixkat hori errekuperatu dezakegu eta zentzu horretan umeek erakutsi diezagukete zein den bizitzeko modu egokia ze gurea ere hor dago, baina asko konpentsatu behar dugu, asko osatu behar dugu beraien moduarekin, ez? Gu lehenago esan dut, asko urrundu gara gure bizitza edo bizitza den horren koordenadetatik,
oso pixka bat artikulan esaten nuen, ez? Pixka zer erakutsi alko liguketen umeek, albadute, faltatzen pixka beste partea, gu nola bizi garen justu beste koordenadetan, ez da? Eta orduan, pixka bat litzateke planeta horretara berriro itzultzea. Orduan, gu bizi gara buruan, bueno, jaitsi gaitezen pixka gorputzera. Gu bizi gara arrazionalitatean, jaitsi gaitezen pixkat emoziora. Ez hobesteko, ez dugu zertan hobetsi, baizik eta osatu, ez? Mugimendua, plazerra, ez? Zenbat erakusten digun ume batek, ze garrantzitsua den, momentuan, momentukoa bizitzea, gustito hori, bakoitzak bere bizitzari ematen, plazerra ematen dion hori bilatuta, hori elikatzea, horretan trebatzea, gauza guztiak oso polita dira, umeak diren egozentrista, horiek, ez da, zenbat daukaten erakusteko, hau da, hobetsi zeure burua, ez? Hobetsi zeure burua denaren gainetik, naiz eta besteak ere, noski kontutan hartu behar ditugu, beti etortzen zaigu mamu bezala, gure burua hobesten baldin badugu, bebarekoia garela, eta horrek denak badu sustrato bat, eta esango nuke ziketa dela, ez? Baina, litzateke pixka bat, gu jartzen baldin bagara, ez? Hainbeste zitzaile baizik eta bide lagun, eta gehiago humiltasunez, umeak diren horretatik ikastera, ez gara berriro itzuliko horra besterik gabe gelditzeko, baizik eta orduan egingo dugu benetan bizitza bat, non denak izango duen tokia, umeen planetak, helduen planetak, edo planeta bakarrak non denak bizi gaitezken, ez da? Baina litzateke pixka begira aldatzea. Eta bukatu aurretik eta zilegi baldin bazait, pixka bat baita ere gomendio bat, nire behintzat funtzionatzen didana, nire batez ere nire gaztetxoekin aritzen naiz, ez onartu umeentzat, nerabentzat, gaztetxoentzat, eta are gutxiago heziketaren izenean, heziketa onaren izenean, geuretzat nahiko ez genuken ezer. Nik uste hori oso importantea dela. Osea, klabe hori, persona, espezie bereko persona dira, orduan, zergatik iruditzen zaigu beraie gustatu behar zaiela, guk guretzat onartuko ez genuken zerbait, irudituko litzaigukelako oso gauza, zera, hori ez, antietikoa lehenago esan donaren aretik. Orduan, ez da dena permititzea, ze bide lagun honak garenean gure lagunekin, gure zarrekin, gure berdin da adina, ez baiguaz adina galdetzen hortik, ez da? Akonpainatzen ditugunean beste persona batzuk, eta horiekiko harreman afektiboki importanteak eraikitzen ditugunean, noski jartzen ditugula mugak, noski badaudela gauza batzuk onartzen ez dituguna, baina geuregatik, edo ez diogu onartzen maite dugun beste persona horri bere buruari min egin diezaion, oda, kalitatezko harreman batean hori dena dago, heziketak berez izan beharko luken funts hori izango luke, harreman besterik gabe akonpainatzaile batek, ez da? Baina ezitze aktibitatea oso zalantzan jarri beharreko aktibitatea da, ze hain dugu barneratua, heziketak zer izan behar den, eta zenbateraino izan behar duen, kamuflatua edo ez direktiboa, horrek askotan perturbatu egiten du, esango nuke, aurrekiko eta oroar personekiko harremana. Beraz, bueno, ez dakitzen bat denbora zaritu nahizen, behar bada labur, behar bada luze, badaude beste ponentzia batzuk, entzuteko nire irrikitan nago, eta, mil esker antolatzaileei, eta zuei etorri izanagatik, eta gonbiteagatik. Bai?